Argi izan behar dugu haur txiki baten adierazpen nagusiena negarraren bitartez egiten duela. Orduan, askotan helduok joera dugu pentsatzeko negarra dela, negar mota asko daude, eta da azkenean haur txikiak erabiltzen duen tresna komunikazio horretan. Orduan, patologizatzeko joera dugu negarra, eta negar askotan sanoa da, niri beldurra ematen dit negar egiten ez duen haur batek. Dituelako hor zerbait dauka, naturalki biziraupenerako dugun tresna hori, eta are gehiago lehen haurtzaroan desagertzen denean. Ni esango nuke Duermete Niñoren kasuan, Eduard Estibelenean, aurrak ikasten duena ez dela bakarrik lo egitea. Ikasten duena da, negar egiteak ez duela zertarako balio. Eta horrek etorkizunerako arazo handiak ekar ditzake, haur batek galtzen duenean bere ezinegona edo bere ondo eza adierazteko gaitasun hori edo berak duen tresna hori ikusten duenean ez duela zertarako balio, normalean negar egiteari uzten dio, baina ez bakarrik lotarako. Negar egiteari uzten dio, mina ematen dioten egoeratan ere bai, eta horrek badauka gerora prezio bat nire ustetan garestiegia dena. Funtzionatzen dute, metodoak dira. Ni gurasoei hemen bai aipatuko niekela, badago loaren inguruan, historio asko daude, ezinegon handiak gurasoetan, kezka handiak, koletxoa bai, koletxoa ez, horrelako egoerak eguneroko tasunean ikusten ditugunak, Nik beti esaten dut, askotan senatik deskonektatu egin garela, eta ezinbestean guraso garenean sena horrekin konektatu beharrean gaudela berriro, Orduan, zuri hoberen iruditzen zaizuna, zuk hoberena dena sentitzen duzuna, liburuak aparte utzi, metodoak aparte utzi, eta egin zazu benetan uste duzuna balio diola zure seme edo zure alabari. Sentitzen utzi behar diogu gure buruari, Hori da, bai. Asiren eskutik, Asi ez ziren non edo non bideo podcasta. Asiera eta heziketa gaiak izpide gurasoentzat.